Gaur Gernikako estatutuaren urte urrunean Santiagoko zubionetara etorri nahi izan dugu. Gipuzkoa eta Lapurdi batzen dituen zubionetara. Eta azken hilabeteetan itxita dagoena eta jendeak pasa ezin duen zubionetara beste batzuk ezartzen dituzten mugen gatik. Eta ez da kasuala, ez gara kasualidadez gaur ona etorri eta badira bi arrazoi nagusi gaur ona etortzeko. Hain zuzen ere argi eta garbi ikusten dugulako beste batzuk erabakitzen dituzten kontuengatik hemen Euskal Herriko jendea bere lanerako, bere aisialdirako, ikasketak egiteko ez daitekeela libreki mugitu. Eta hemen gertatzen den bezala, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria batzen dituzten hainbat guneetan ere beste horren beste gertatzen ari dela azken hilabeteetan. Hilabete honen amaierarako zabalduko omen da zubi hau jendearentzat, baina ikusten ari gara azken hilabeteetan izan diren aitzakiak berriz ere indarrean jartzeko modua badagoela eta zailki irekiko dela datozen egunetan pasabide hau. Baina batez ere ez dakigu eta batez ere ez dugu guk erabakiko. Eta horrek soberaniaren inguruko hausnarketa bat egitera gakartza gaur Gernikako estatutuaren urte urrun honetan. Gure soberania atzeragarria dela, kendu eta jarri daitekeena dela. Eta batez ere ez dugula erabakitzen hemen bizigaren gizon eta emakumeek. Ez dugula erabakitzen gure bizitzak dituen beharren arabera. Eta hori ez dela onargarria. 2023 garren urte honetako udazkenean nazioa guztion ahotan dago. Eta gure herria dago zatituta bi estatutan eta hiru lurralde antolaketa ezberdinetan. Beste batzuk ezarri dituztenetan. Eta uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela, bere bizitza antolatu egin nahi duela, eta bere bizitzerako behar dituen urratsak eman nahi dituela. Eta horregatik duela inoiz baino gehiago nazio bat aldarrikatzeak. Eta horregatik uste dugu gehiengo horiek artikulatu beharra dagoela. Eta Euskal Herria Bilduk zentzu horretan dei egiten du azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzera. Gure bizitza antolatu dezagun, gure erabakiak antolatu ditzagun, gure erabakiak hartu ditzagun eta gure erabaki horiek errespetatuak izan daitezen. Horixe da aldarrikatu nahi duguna eta horixe da herri honek nahi duena. Mugako pasabidetako berrirekitzeaz hitzegiteaz gain, hitzegin nahi dugu ere gaurkoan Irun Hendaiako pasabidenetan ematen ari den egoera erabat ez erregularraz. Batez ere gogoratzen badugu Europar Batasuneko Schengen barnemuga bati buruz ari garela eta horrek badu bere errelevantzia, badu bere garrantzia. Denok ezagutzen dugu estatu frantsesera pasatzeko asmoarekin Irungo muga pasabidera iristen diren ehundaka migrarien egoera, polizia frantsesak sistematikoki ez dielako pasatzen uzten. Frantziara sartzea lortzen duten gehiena gainera atxilotuak izaten dira eta estatu espainolera bidaliak berehalako prozeduraren bitartez. Gaur arte behintzat identifikaziorako irizpidea fenotipikoa izan da. Hori da, jendarmeek migrariak identifikatu egiten dituzte beren larruaren kolore ilunaren arabera. Hori gertatzen ari da egun 21. Mendeko Europan eta hori gutxi balitz beren kanporaketa ez da inongo protokolo edota berme legalen menpe ematen, ez dago prozedura administratiborik, ez dago abokatu baten asistentziarik, ez zaie asilo eskaera egiteko aukerarik ematen, eta honek guztiak berotan ematen diren bueltatze horiek guztiak erabat irregular bihurtu egiten ditu. Salatu behar da beraz, estatu frantsesaren portaera hori, baita Europar komisioarena ere, beraiei eman baitiegu egoera horren berri behin baino gehiagotan Europar parlamentuan, eta instituzio Europarrek beste alde batera begiratzea nahiago izan dute. Beraz, momentua da mugen irekiera eskatzeko, eta baita beren funtzionamendua giza eskubideen errespetuaren araberakoa izan dadila exigitzeko. Irun Hendaiako pasabideak ezin du funtzionatu Europar Batasunaren kanpo muga bat bezala. Migrariak
ez dira oneraino iristen Irunen geratzeko, gogoko duten lekura beraz iristen utzi egin behar zaie, eta bertan behin iritsiak jarri daitezela martxan asilo eskaera prozedurak. Egun, esaten nuen bezala, bidasoa gurutzatzerakoan migrariak hilik gertatzeak erakusten du migrazio politikak denboraz eta lekuz kanpo daudela, ez daudela inondik ere justifikatuak, eta berriro esan behar dugu migratzekoa giza eskubidea dela, eta ideia horretan izan beharko lukete ainguratzea oinarri migrazio politika instituzionalek bai gureetan zein Europar Batasunarenetan. Eta bukatzeko esan nahi dugu, ondorioz, Europar Batzordearen asilo eta migrazio itunak ez duela balio, ez duela inondik ere balio, migrarien segurtasuna bermatzeko. Momentua da beraz, derrigorrezko harrera kuotak ezartzeko estatu kide guztiei, migrariei iristen usteko beren gogoko helmugara, bertan asilo, behin iritsita asilo prozedura ireki dezaten. Eta baita, Schengeneko akordioaren irakurketa sekuritarioarekin bukatzeko. Gogoratu behar da, Frantziak ohiko prozedura bihurtu egindu Schengenen araudian ezohikoa dena. Eta sei hilabeterako albidetzen dena aparteko arrazoien gatik, aparteko arrazoiak argudiatuta. Segurtasuna ezin da inondik ere aitzaki gisa erabili migratzeko eta zirkulazio librerako eskubidea errotik mozteko.